Hasi nintzen euskara ikasten duela ja, agita mala urte edo. Euskaletxean, ba hori, da jakin nuen euskara klaseak bazeudela eta hasi nintzen eta gero euskara munduan programan ba 2013an. Da nire hirugarren aldia hemen. Ta orduan ba lehen aldian ba hori ni bueltatu nintzen Argentinara euskara ikasteko gogoekin edo euskara gehiago jakiteko gogoarekin. Hemen nengoen ba ikusten nuen kalean jendea euskaraz hitz egiten zuten eta bar eta nik jakin nahi nuen ba hori zer esaten zuten edo ta orduan ba hortik ba hasi nintzen euskara ikasten. Argentinan ikasten dugun euskara edo internetez ikasten dugun euskara ba nahiko laborategiko euskara da eta hemen hori ba daukagu aukera ba benetako euskara edo kaleko euskara ba ezagutzea eta zagite harremanak sortzea euskaraz eta hori oso aberasgarria da. Ni mintzaneten hasi nintzen 2015an. Eta orduan ba egon nintzen pertsona berarekin lagurte edo eta 2019an ba ezagutu genuen elkar eta oso ondo. Oso lagunak, uste du da harreman oso politak eta oso lagunak bihurtzen gara mintzaneten bidez eta gero elkartzean bada bueno ba beti danik ezagutzen duzun bezala, ez? Eta hori ezakit arraroa da, berezia da, baina oso polita. Argentinan edo Uruguain ba antolatutako barnetegietan ba ordutegi nahiko antzekoak ba geneuzkan. Orduan ba zentzu horretan erraza da moldatzea eta gero bueno klasetan ezagite unitateak eta dena nahiko antzekoa da. Orduan zentzu horretan bueno betiko kontua da.